sortzaile, nik uste gaur egungo sortzaileek ere orokorrean, sormen kapazidade kristona daukatela, eta berria, freskoa, beti ere gaur egun dagoena eta orain arte ulertu izan degunarekin apurtu nahi duen jende asko. Agian ez dira beti, gero merkatuak zehartzen du, beti errexen, kontsumitzeko errexena dena, ez? Eta igual foko azpian jartzen du hori. Gaur egun ere remixak ez, revival edo, abesti zarren bertsioak oso bogan daude, ez? Eta hori ere beste tendentzia bada, nik pertsonalki ez dudana bat ere maite. Baina ez du esan nahi, adibidez, ez dakit, baina etortzen zait, Aitana. Egiten duela abesti bat, horri egin zuen, abesti berri bat doinu horrekin. Baina horrek ez du esan nahi gero berak ez duenik beste abesti originala, beria eta ez dakit.